Ikaslea heltzen denean, lehenengo eta behin, hemen geratzen da harreran, eta ematen diogu fitxa bat betetzeko. Jakiteko, elkarrizketa egin aurretik, aber zer egin duen, ze interesa daukan, ingelesa edo euskara ikasi nahi duen, eta gero ja, juten gara berarekin arantza. Jakin behar dugu, ze ikasi nahi duen, noiz ikasi zuen azkenengo aldiz, eta, kontatu behar digu, zelan antolatuko luken berak ikastaroa. Alde batetik, ikasleek ikasten dute programarekin, eta honek ematen die malgutasuna handia, ze printzipioz edozein momentuan eta edozein tokitik ikasteko aukera daukate. Tutoretzak ere badaude, irakasle batekin, lantzak argitzeko, ikaslea motibatzeko, eta gero mintzamen eskolak. Eta mintzamen eskolak batzutan gelauetan egiten dituzte, presentzialak hemen, eta askotan ere telefono bidezko eskolak hartzen dituzte. Gure metodologiarekin denbora handia emango dute programarekin ikasten eta ikusi behar dute ze baliabidearekin sartuko diren. Proba egiteko aukera ematen diegu, 10 aste bat edo 10 egun bakoitzaren arabera probatzeko eta ikusteko benetan hau da bilatzen dutena. Azterketa bat egin behar da jakiteko zein den ikasle bakoitzaren hasiera maila. 20 minutuko proba izaten da, gero ikaslearen arabera igual denbora gehiago edo gutxiago ematen dute mailaketa egiten, eta gero horren baitan bakoitzak bere helburuak zehazten ditu, eta proposamen bat edo beste bat prestatzen diogu. Gure sistemaren ezaugarri nagusiena da sistema ditu badela. Adimen artifizialarekin lan egiten dugula. Orduan, sistema berak ere, ikaslea sartzen denean gero, egunero database hori gordetzen du egiten duen guztia, ondo egiten dituen ariketak, gaizki egiten dituenak ere bai zuzentzeko eta lantzeko berriro, eta horren arabera sistema bera gaitasuna dauka ikas estrategia guztiz pertsonalizatu bat prestatzeko eta diseinatzeko. Ikasleek irakasle virtual bat daukate hemen barruan. Virtuala izan arren, irakasle batek egiten dituen lanak egingo ditu. Eta gainera ere, erroreak kontrolatzen ditu, erantzun denborak, eta segun zeakatzak egiten ditugun, guten da ikasprozesu hori personalizatzen. Hau da, gu biok egon gaitezke maila berean, baina eduki desberdinak lantzen. Ze niri gauza batzuk kostatzen zaizkit, eta zuri beste batzuk desberdinak. Irudea batarrak dira hor demoan ikusi dituzuen pertsonaia horiek hitz egiten dutenak, oso teknologia berezia da, berak egiten du, modelatu egiten da, argazki batetik 3D imagin bat, espresibitate dauka, mugitu daiteke, eta ahotsaren ezagutza erabiliz, fonema guztiak antzematen ditu, eta soinua jotzen duenean, aldi berean egiten du ahoskera. Hitz eginez, pertsona batek egiten duen moduan P edo O edo Our son writes to us every week. Burmuinak funtzionatzen du orokortasunean. Ezin dira gauzak ikasi sentimendu barik, irudiri barik eta holan. Eta gero batzuetan proba egin behar dute. Hainbat sistema multimedia probatuta gero, momentuan 10 minututan agian ikusten duzu desberdintasuna edo ez. Guk nahiago dugu probatzea. Inolako konpromisori gabe, probatzen dute edo hemen zentroan edo bestela etxian ere probatzeko aukera daukate, eta behin proba burututa, haiek erabakitzen dute, matrikulatzea, ala ez, edo erabakia atzeratzen dute. Guk zehazten dugu helburu bat, eta bermea eskaintzen diogu bezeroari, ikasleari. 3 orduko batez bestekoa ikasteko astean, 3 orduko batez bestekoa ikasteko konpromisoa hartzen badu, baian bai bermatzen duena da bere helburua lortuko duela. Aurten, matrikula egiten dutenean, 12 urratsak edo gehiago kontratatu ezkero, ikasleak taula eramaten du, opari bezala. Ikasi ahal izateko taularekin edozein tokitik. Eta gero aurten ere aterako dugun berrikuntza bat izango da bertsio berria, ingelesa euskaratik ikasteko bertsio berria. Momentu honetan ari gara burutzen Landmine proiektua. Zer da Landmine proiektua? Da proiektu bat
nolabait azken teknologiak erabiliz, neurolinguistika, adimen artifizialean eta hizkuntzaren prozesatzen naturalean, ahotsaren ezagutzan, etiketatu linguistikoan eta bar, lortzea sistema aditua izatea linguistikoki bere. Sistema adituari esker ikasle bakoitzak bere prozesua egin du. Baina oinarrezko diseinu denek egin dute, hasi lehenengo unitatean eta goruntza, gero bakoitzak segun ze erantzun denbora eduki duen, ze erreztasun edo ze zailtasun, prozesua ja erabat ezberdin egiten da. Baina honekin lortuko genuke aldez aurretik egon den diagnostiko horri ezker gauza batzuk ez lantzea. Orduan, zuk landuko zenituzke gauza batzuk nik landuko ez ditudanak eta alderantziz. Eta honek ekarriko du, egin ditugun aurrikuspen batzuetan agian eren bat laburrago ikas prozesua. Hizkuntzaren prozesatzeaz eta horretaz Elhuyarren laguntza daukagu. Neurolinguistikan BCBL da ikerketa zentro bat, nolabait burmuinaren prozesua hizkuntzarekin nola aktibatzen den, ze partek hartzen duten eta hori aztertzen duena. Orduan oso azterketa aurreratuak egiten dituzte, oso makina sofistikatuekin eta azkenen punta-puntako teknologiekin, eta gure ikasleak ikasturte honetan ari dira Donostiako BCBL-ko egoitzara juten, azterketa egiten diet, esartzen dituztean eskaner batzutan, ez da izain bat proba egiten, eta ingo dugu ikusi gure sistema adituak ze eragine izan dezaken ikaskuntzan, eta hori aztertzen ari gara. Gure asmoa da 2015ko amaieran edo 2017ko jaukitzea lehenengo prototipoak gure ikasleekin eta lehenengo onurak jasotzen.